www.radiogorgia.info. Sarek eta Etxeratek positiboki baloratzen dugu atzo Nafarroko Parlamentuan lortutako adostasun sozial eta sindikal zabala. Izan ere, akordio horretan, Espainiako gobernuari eskatzen zaio plan bat egin dezan, Nafarroan erroldatutako presoak Iruñako espetxera ekartzeko haien ingurutik gertu egoteko. Uste dugu une garrantzitsua dela eta mobilizazio sozialak eta instituzionalak espetxe politikaren amaierarentzat bultzada bat izango dela. Ciao, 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 ciao.